Agur terdi berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. San Miguel Ligaren 5. jardunaldia orain, eta Donostian, Kontxako uretan, Eusko Label bandera jokoan. Eusko Label banderaren 5. edizioa, eta lehenik eta behingoz, gogora dezagun nola dugun sailkapena orain arteko jardunaldien ostean, 4 estropaden ostean. Hondarribia lidertzan 45 punturekin, 3 bandera irabazi ditu, erlojupeko Leian 3. Urdaibai 2. 2 puntu gutxiago, 43. Kaikuk 40. San Juanek garaipena, non eta duela astebete, Zierbenan Petronor bandera irabazi zuen San Juaneko, eta 11 puntu. Orioko 28, Astilleroko 28, Zierbena eta Kabo gero, eta apalenak momentu, zelkapeneko azken lautokitan, Tiraneko 21, San Pedrok 13, oso egun ona, atzoko Orion San Pedrorentzat, Portugaletek 8, ez dugu esango egun tristea, ilunetik gora joan baitzen, beltza, Portugaleteko entzat, eta Zumaiarrentzat egun egokia baita ere, 7 puntu Zumaiak. Zelkapen arazken tokian da, baina atzokoak auspoa eman dio, Telmo deune onziko kuadrillari. Zalantzari gabe. Atzokoak eta gaur sorti Zierbenan ere, aurreneko aldiz erakutsi zuen, Portugaleteri koske egiteko modua izan dezakela Telmo deunek, eta atzo eguna borobila. Gaur itxaro pentsu etorri dira, baina gaurko baldintzak eta ikusita, hasiera batean bintzat, lehenbiziko kale hau, inorketzuen nahi, Miguel, ipar-mendebaldetik, jotzen duelago, eta aidanean zekinago mendago, eta hortik joan barko dute Zumaiarrek. Bueno, eta gero patroien zelkapenari dagokionez, niretzat ustegabeko, polita da. Patroi, ontzi apal bateko patroi bat dugula, zelkapen buru unai osain zuzen. Zumaiarren patroia 6 punturekin, hor goigoian, gero Endika Perezek 3 ditu, eta 2 puntukin, Alfonso Díaz Galiziarrak Kabokoak, Carpintero Portugaletekoa, eta Gorka Aranberri Urdaibaiko patroia. Eta, argi dagoena da, itxas gora goizeko 9 eta 28an, orain Maria bera dator, 3 eta 27 minututan izango da itxas bera, eta Ibon, hemen badugu bai estropada polita ikusteko, osagarri sorta ederra. Zalantzari gabe, oraintxe Maria erdian, Maria hilak dira, koefiziente txikia daukago, hilargia betea eta berria ez dagoelako, baina gaur hemen haizea bisitari dabil, normalean haizonek gora egiten du, haizeak, itxasuan ezaten den bezala mugitzen den, errolatzen duen, orain ipar-mendebaletik dago, pixka bat mugitzea nahikoa izango da, eragina izaten. Eta gero poparea ere ikusiko dugu, hor bazarra zuri ikusten baita. Santa Clara uartearen inguruan, hor olatuek ederkia astintzen dituzte arkaitzak. Bueno, Erne bandera txuria lehorretik, bandera gorria goian, badoa! Hor dira lau ontziak, lehen kaletik Zumaia, bigarrenetik Kabo, bi gorriak hor, bekaldetik ikusiko dituzue pantailetan, 3. Tiran, 4. Portugalete. Oso burruka polita, bi Galiziarrak estropada eremuaren erdikaldetik ditugulako Ibon. Hori eta hasiera honetan begira, hortu nola atera den. Atzoko arantza kendu nahian edo, zinteran bintzat, oso ona Angel Gomezen gizonen. Zerbait egin beharko dute? Orain zigin june atorriko zai, orain uarte parean edo, batez ere lehenbiziko kale honi. Bueno, Zumaiaren aurkezpena baita ere Ibon, eta bi aldaketa. Bat asteburu guztietan egin duena. Ari garena, eta niri bintzat zelebra iruditzen zait. 5. tosta estriborrean, gaur Aitor Gorrotxategi da, atzo Jon Badiola, eta Patxi Frantzes, 0-0 ari da, aldaketa pera egiten, eta bestetik, 3. tosta baborrean, Iñaki Larrañaga gaur hortxe ikusten dugu, abantean, eta atzo debutari izan zen Iñaki Errazkin, lehorrean. Eta segundu batean ditugu ontzidanak. Tiran ari da hor ikusten dugu, branka aurretik erakutsi nahian. Orain aldatu egingo da, baldintzak aldatu egingo dira orain. Dagoeneko, 2 puntak libratu, eta itxaso zabala. Ondoko itxasoa bada, baina hor kalterik handiena hor, Urrazala nola ikusten dugu hor, irakiten bezala. Hor hemendik olatu txikia ikusten dira, baina hor bertan, enbarazu ikeragarri egiten dute batez ere palak ateratzeko garaian. Eta hemen Cabo da Cruz. Akeko lanetan Lojo eta Laino, eta 4 aldaketa egin ditu Gustavo Vázquez prestatzaile. 2 estriborrean, Ismael Romero eta Ernesto Triñanes espaldan, eta baborrean 2.
Cristian Laino eta Zerradila bestetik. Eta Kaboren inguruan aipatuko nuke, hor urtetan Zerradila, Baborrankean ikusi dugu, eta Gustavo Vázquez, aurten Luis Manuel González eta Laino ere bai. Hiru Baborrankean, aldaketak egiten ari da. Bai. Eta hor Tiran. Eta Tirani buruz esan dezagun Jose Angel Cambadosek post aldaketa egin dituela, eta berak errepikatuko du estropada, baina Adrian Meirarekin tosta aldatuta gero. Hori da, bost aldaketa egin ditu, gaur Hermelo, aurrekalari, estriborrean 3 aldaketa, Adrian Lago, Martin Nobaiz eta Tomas Casas kontrankean, eta Baborrean, gaur maztatosta berriak, Pablo García sartu du. Tiran aurretik, Kabori 2, Zumaiari 3, Portugaleteri 4. Hemen da jarrilera, eta Portugaleteri dagokionez gaur lehen aldaketa txopan dugu, Carpintero patroilanetan, kanpoan geratu da Manzebon, eta beste 3 aldaketa ere egin ditu, eta postu dantza ederra ere bai. Hori erabaki du Angel Gomezek. Hori da, estriborrean 2 mutil sartu ditu Jon Abascal eta Francisco Montes, baina estribor osoa ia tosta bat atzera gokarri du, eta ez gara zikotenak esplikatzen, baina hankaz gora jarri du estriborra. Angel Gomez bera, hor aurrekalerari postuan ikusten dugu, askotan bezala, eta gero Babor espaldan Jon Ander Baion dugu. Pestañatxoarekin, eta hasiera honetan, Portu eta Zumaia pare-parean. 11 bateko errentarekin Tiran. Kabo 3 eta Zumaia Portu baino segundu bat bizkorrago. Eta hain zuzen patroien zelkapenean buruan den Unai Osaren hitzak ekarri nahi ditugu. Zumaiarren patroiaren hitzak hain zuzen estropada atari honetan. Gaurko estropa, hoxe, gure lan aitea jungo geha, atzoko estropa egin oso guzta gaudez, guri bentaja entzigun, Portugaleten zehorrek. Eta hoxe, gaur ikusi ditxasoa junez ikustea, eta kanpuan, pixka moituta bezala nik uste lan asko inbardala horretan. Eta ite baldin badeu, hoxe, lortuko deula, baina hoxe egin behar du. Eta arraunlaiai venga, hortxe gabe, eta jaten jungo gara uste. Ilusioz beterik, Unai Osa, patroi gaztea. Itxaro pentsu, Bai. Itzaiteko moduan ere antzematen zen, alaitasun hori. Eta zezan duen, eta arraunlari eskatu. Hori ona. Tirane Kabori 4, tartea lortu du. Bai. Moañako kuadrilla. Tiran, denboraldi hasiera honetan, zelkapinari erreparatuta, nik uste baino, bera aseago, hor espero genuen, berdintasun handia, ea orain erlojupekoak pasa, eta lerrokautako estropadetan, eta nola moldatzen den. Normalean hau ere, denboraldiak aurrera eginala, gora etortzen den taldea izan da, azken urteotan, ea aurten zerrerak usten duen. Portu Zumaiaren aurretik orain, beste burruka badago. Galiziarren arteko alde batetik seguruenik ala izango dugu, eta gero Portu eta Zumaia. Bai, Tiranan pasa eginda. Bai, deixente. Tiranan pasa eginda. 4:49. Kabok 5-0-4. Portu 0-7 Portuk eta Zumaiak 5-0-8. Ateratzen. Irteera parean. Bai. Ea orain. Beste estropada bat orain. Orain beste estropada bat azten da. Zuloan aguanta rauketari, orain begira, Kabo zuloan da, olatuaren zain, luze. Eta olatuan doan edo ez ikusteko nahi izaten da, treneroaren aurrera begiratu, eta ea, orain bezala aldapa bera, edo aldapa gora. Hala ere Tiran, aurretira, begira, 7 segundo. Kabori, eta 9 Portu eta Zumaiari. Bazen arraunlariekin. Zuten duzuena Alfonso Díaz da, patroia. Irura daudela. Sortzira. Diferentzi ederra lortu du Tiranek, eta Portu eta Zumaiaren arteko burruka ikusgarria izango da atzetik. Angel Etxaniz, Zumaia, egunon. Bai, egunon. Atzoko eguna nahiko ona izan zen, Telmo Deun ontziaren zat, ez da? Bai, estropa batean 3 punto jatia lortu gendun eta hori beti da ona. Bat galtzea baino 3 irabaztia gobia. Gaur Osa patroiarekin hitz egin dugu eta bera ere nahiko posik eta konten zegoen mutilak animatu behar diala gaur ere emaitza hon bat lortzeko. Bai, hori da, gaur ere ikusten da burruka hortan gabiltza Portuekin eta importantia izango litzake gaur puntu hori jatia eta parian jartzea. Baina, ikusiko da, nola juten den gauza, Kali ere ez dugu guztokua eta aber nola hartatzen den gauza.
Ez dakit nostalgia pixka bat izan duzun aurreko estropadan, nesken borrokan, Zumaia atzekola ikusita, donolare estropada ikusita, zerbaitek eman dizu atentzioa, Kaboren parte hartzea, kakaso edo? Usten dut pixat, iazko hildo berdinetik digu, aztela, ez? Baitza kolore berdinak ikusiko dira Euskotrenen, Zumaian gorrilla pena Kabo gordezkatuko dula, baina, bueno, hori da. Esperotako ikusten desartu diala, Kabo inkognito zuen, baina, bueno, demostratu da ibiliten diala horiek ere, eta barroa. Bueno, sorterik onena gaurko estropadaren. Hori, eskerrik asko. Gaztuko dugu bat Zumaia, bi aldiz irabazita daude, Euskotren Liga 2012an da 2012an da beti leian, goian, eta... Amalia beldurgarri hona eman da. Lehen bailen ikusten luze, hor berriro goian. Aizu, Ibon, tiran joan egin da. Eta gero, atzetik beste hiru traineruak ontzi batean daude. Hori da. Eta Kabo sufritzen ari da bigarren kaletik. Kabo asko ari da sufritzen. Tiran estropada borobila egiten, poparean. Eta Zumaia orain sufritzen, une txarra orain Zumaiarrentzat. Hor oso hamarreko eskeskatu dugu. Begira guztiak, estriburrera etorriak. Guztiak estriburrera etorriak. Batez ere Zumaia, Hor patxi frantzesekin hitz egiten esan digu oso zikina zegoela, eta behar bada propio, bueno, zikinun horiek zai ez tearen, Zumaiak martxa egin du, lehenbiziko kale hortatik. Hor da diferentzia. Portu Kaboren aurretik. 10 segundo eder, tiran garbi, eta hemen Kabo. Ahora esta. 1, 2, atrás. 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 Sigue. ¡Voy! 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 Acaballe. Acaballe. Hola, begiratu duen alde batera, urruti da, tiran oso urruti, 11 segundura orain Portuk branka sartu di aurretik Kabori. Kabo, norabidearekin ez ote duen asmatu edo, Kabo sufritzen ari da eta Kabo bigarren kaletik da, lehen kaletik Zumaia ere asko sufritzen ari da. Begira orain Zumaia, Eta horre antzeman daiteke behar bada, luze honetan kalen arteko aldaketa. Portugalete, laugarren kaletik, atzetik aurrera ari da, eta jadanik bigarren tokian kokatu da. Begira Zumaiak azeneko 2 minutuan zenba galdu duen, Ura ere behera doa, normalean, korrontea gortik ateratzen da, eta portuari da aprobetxatzen gogotik, laugarren kale hori, Hori zaindu beharko dugu, gerora begira ere. Atzo galdutakoa rekuperatu nahi izango du Portuk, oraintxe bertan sinatuko lukete Portukoek, estropada horrela bukatzea, hain zuzen, Zumaiari gaur 2 puntu errekuperatzea. Beste kontua, Miguel, une honetan haizeak bera egin du, lehen ikuste dut emakumezko txandan, haizea, indar gehiagorekin zebilela, boraldia egingo balu, horpezten batik, gero... Agian, bigarren txandako baten bat edo, bai, eror daiteke. Gainera, tartea lortzen ari da, tiranek Porturi 9-10, Kabo 13, Zumaia 20. Eta burruka zuzen horretan, Portu eta Zumaiaren artean orain 11 segundu dira. Eta Ziabogan, kanpoko balizan, bakarra Porturen alde. Baina Zumaiak bigarren luzer honetan galdu du, isla sartzerakoan, badiara sartzerakoan. Lan erditan, tiranek 9-56, hor da Portu, 10-06, Kabok 10-08, eta Zumaia orain 10 eta 15 markatuta badoa estropadaren bigarren zatia egitera. Eta Kabok, lehenbiziko Ziabogan bezala bigarrengoan ere oso zabal hartu du, eta hor galdu du segunduren bat edo beste. Eta maniobra ostean ere, diferentziak nabarmenak dira. Tiranek hau kudeatzen badu, erreferentzi ederra markatuko du, eta behar bada, bigarren txandari begira ere, bat pasatzeko moduan izan daitezke. Hor kontua da, lehenbiziko Ziabogan tiranek Portugalete baino 9 segundu hobeto egin ditu. Portugalete orain, tiranen denboratan, tiranen abiaduran datua. Eta gero beste datua, zelkapen nagusian Kabok 23 puntu ditu, tiranek 21. Gauzak orain dauden bezala, harrapatu egingo du. Hor kontua da, orain bezala ura bera doanean, 3. da 4. kale horretatik askotan, ikusten ditugu errazago sartzen. Horrein iruditzen zait, Zumaiak Portugaleterik kanpora helduko diola. Gero, larri bili, Zumaia 4. kalera joate. Kabo ikusten badio. Noski, baina bigarren luzean asko galdu dute, eta orain horri buelta ematea oso zaila da. Manolo Muñiz, Cabo, 5 días outra vez. 5 días.
Bueno, ayer la verdad es que no fue una buena regata para Cabo, al margen de todo, la sanción de 10 segundos, ¿cómo lo sufrieron los chicos? Bueno, pues yo creo que como lo sufrieron, creo que se está viendo. Supongo que algo tendrá que ver esto, porque, hombre, especialmente bien no está saliendo en general el fin de semana. Entonces ayer yo creo que fue un mazazo y hoy todavía creo que estamos pagando las consecuencias. Sufriendo por la calle 2, ¿qué crees que está pasando, además de sufrir esas consecuencias de ayer? Pues no sé, todo el mundo apostaba por la calle 3, yo veo que por la calle 3 Tirán lo está haciendo estupendamente, no sé si es que influye algo, influirá el viento, la corriente, pero bueno, de los nuestros todo el mundo quería la 3 va adelante, no sé, algo tendrá que ver, supongo, aparte de que remen bien, claro. Pues nada, pase lo que pase, que tengáis buen viaje de vuelta. Muchas gracias. Tirane kontrolpean dutxan da, eta orain Kabo, Brankaz, esan daiteke, errekuperatzen ari dela, eta Porturen parean dela, alderatzi Zumaiak lanak ditu, egoerari buelta emateko. Baina Portugalet eta Zumaiaren artean, orain, bigarren Ziaboga Amanezkoztik, diferentziak mantendu. Hortxe darrai. 9-10 segunduko tartea dago. Askotan esaten dugu, Ibaian, errekan, korronteak eta ikusi egiten dira, hemen ez, baina hau misterioz eta dago, eta begira, 33 palan, dagoeneko luze, itxaso zabalean. Tirani buruz zer esango dugu, kuadrilla ona, kuadrilla luzea, nolabait esateko aldaketa asko egiten, eta Jose Angel Cambados prestatzailea, baina nik bintzat ez nuen espero hor, 9. tokian izango zenik lehen lau estropa den ostean, Ibon. Nik ere, urte hasiera honetan, bagenekien hor, erdiko txanda horretan eta... Noski hiru horrenetan edo horrezko txandan, baina... Berdintasuna izango zela, baina 9. lekuan, David Alvarez Eiperak izan zigun, harrituta zegoela, jendea zenbat zebilen, eta beraiek, prestaketa pixka bat, iren dira begira, edo, 3 hilabete, punta-puntan egotera bideratua daramatela, eta iruditzen zait, orain arteko estropadari borobilin egiten ari dira. Eta argi dago, oraindikan zelkapen alde hortatik biktin baten gainagarriara izan daitekela. Lehen hirurak urruti daude, Hondarribik 45, Urdaibaik 43, Kaiku 40, San Juaneko 21, gero 5. hori 28rekin, Astilleroak ere 28, Zierbenak 24, Kaboko 23, Tianeko 21. 5. postutik 9. postura 7 puntu. 7 puntu. Ez da gutxiago hori gere. Eta Tiran, berriz orain, Tiranek bigarren Ziabogan Portugaleteri 9, eta orain Kabo eta Porturi 15. Eta hori izaten da... Poparian ez, Brankaz ere bai, badoa. Sintoma, ezin jobe hori izaten da. Lehen biziko luzean bai, bigarrengoan ere bai, hirugarrengoan ere bai, horiek izaten dira estorpada honak. Lotu segunduari eta... Zumaiarrentzat orain albisterik onena, ez haien lanaren etekina hobeagoa delako, baina bai Kabok momentu honetan 2 segundu sartu dizkiola Porturi, eta hori puntutxo bada beraientzat, eta gero azken luzean Kabok aukera izango duela, hori da nahi duen bila, nahi bezala joateko estropadaren muan, ez? Nik uste dut Kabok estriborrera joko duela. Ziaboga hobeagoa, Tiranek orain, 15 eta 18. Naiz eta izeak orain iparraldetik ikusten dugu, ipar mendebaldetik jo, iruditzen zait estriborrera joko dutela. Aurretik Kabo. Arria, txigarria! Vámonos! Segundu pare bat. Irteran ere bai, Ibon. Kabo Portugaleteren aurretik eta hemen da Zumaia. Ea ba. Atea, xeme, atea! Azken luzean dira. Atera xeme, xifreri, abisua. Lehen balen ateratzeko, azkarra ateratzeko esan dio Zumaiak orain estriborrera jo nahiko du, eta orduan lehen balen aurrekoak pixka bat heldu, eta atzea giratzen duenean arraun txiki ateratzeko. Ea ba, Tiran, errenta berehala hunditu du. Maniobran Kabori 13, orain 17. Eta Portugalet eta Kabo parekatuta dira, eta Ziabogan Kabok 2 segunduko abantaila zuen. Zumaia 30-era. Azkar mugitu behar da Kabo, bestela Portugaletek bigarren luzean egindakoa errepikatuko du eta aurretik sartuko zain. Hori da, bigarren luze oso ona egin du Portugaletek, laugarren kale hori aprobetxatuz. Bain Kabok aukera dauka, estriborrera jotzeko. Baborrera ere bai, nahi izan ezkero.
zaindu beharrekoak norabideak. Eta gero, iruditzen zait, Kabo, estribordera jo, eta bueno, hor, lehia hortan sartzen bada, Kabo berez indartsuago da, esprina jotzeko ere, bueno, gertu egon da, iruditzen zait, favoritoagoa dela. Hortan ari dira, Hortan ari dira, garbi. Eta bien bitartean tiran, hasiratik joan da, baina orain nola. Bost bat traineru, Ibon. Bai, egian du. Eta posik, tirandarrek, Suso Núñez, buenos días. Hola, buenos días. Os habéis escapado desde la primera palada. Bueno, sí, nos está saliendo hoy buena regata, parece que esta toma de contacto con la mar no está sentando bien y bueno, el objetivo era eso, ganar la tanda y después saber lo que pasa con los demás, ¿no? Supuestamente tenéis la calle que todos desean, la 3. Bueno, sí, aquí hoy yo lo que no quería era la 1, pero tampoco, bueno, con el viento que hay la 1 tampoco creo que sea tan mala, ¿no? Pero bueno, por una vez también tenemos suerte, siempre nos tocaban las esquinas y por una vez que vayamos por el centro tampoco pasa nada. ¿Qué balance hacemos del fin de semana, Suso? Bueno, ayer nos costó muchísimo, acabamos novenos, pero bueno, ten en cuenta el percance de Cabo con una sanción y hoy estamos haciendo buena regata. En principio parece que el objetivo de salir vivos parece que va a ser verdad. Pues que así sea, suerte. Venga, gracias. Argi dago bai, txandako azkarrena tiran izango dela, bigarren posturako ordea hemen badaude zalantzak, baditugu, guk ere zalantzak. Gerra bizi-bizia. Orain Portu, orain Kabo, Kale eta berdinetik. Zumaiak ja ez dio buelta emango egoerari, naiz eta laugarren kalearen bila joan oso urruti ditu. Zenbat argitzen duen honek, Laurak, laugarren kalera jo dute, naiz eta itxaso eta ipar-mendebaldetik sartu. Erantzuna nire ustez argi dago, korrontea ura bera doa, hemen akuarium inguru honetatik tiratzen da, eta hori, eta hemengo zikina saiesteko, danak uartearen bila. Ura bera doanean, normalki, uartealdetik hobeto sartzen da barru. Kabo eta Portu, Kaboren ontzian dugu kamera txikia, eta honek bi ontzien irudia ematen digu, oso polita, pare-parean dira biak. Oso garrantzitsua orain, buruz-buruko lehiagoetan kontzentrazioa mantentzen. Andoni Tirado, Portugaleteko ordezkariarekin nago hemen, egunon. Egunon, bai. Beno, hasteko, nola hasten da atzoko egun bat? Zigorra, Ziabogan gertatu zela gertatutakoa, deskalifikazioa? Oso zaila, atzo dena ateatzen aldrebez, etzen modurik egon, eta bueno, pozik gaude, gaur behintzat itxura ona eman dugulako, eta ber orain lortzen dugun Kabo atzean ustea. Estropada momentuz, hortxe estu Kaborekin egia esan da. Bai, hala da, eta guretzat oso mesedegarria litzateke Zumaiarekin, Zumaiaren artean beste bat zartea gutxienez. Izan ere atzo Zumaiarentzat egun nahiko borobila izan zen, zuentzat ez bezala. Bai, guretzat lehen aipatu izuan, dena atera zen gaizki, egia esan oso sorte txarra gure aldetik ere gauzak ez genituen behar bezala egin, baina bueno, gaur beste egun bat da, beste estropada bat, eta horri heldu behar diogu. Animo, jarrierantzat, eskerrik asko. Zuri, agur. Tiran badator garbi aurretik eta atzetik bigarren posturako lehia zoragarria. Harrigarria, orain Kabo kolatua begira, Kabo orain txolatuko eskorra, Kabo orain txolatua, Porturi orain etorri zaio. Tiran helmugan da, Tiran! Hortxe da laugarren kaletik, bai Tiran, 23, eta Portu branka aurretik sartu nahian. Portu zuloan, biak zuloan orain. Biak zuloan. Kabo olatuan begira. Olatu hartu eta pasa nahian. Portu eta Kabo. Portugaletek aurre hartu dio Kabori. Eta handatorratzetik Telmo deun trainerua. 20-21 Portugaleterentzat eta Kaboko 20-22. Hemen dator Zumaia, egun onak eta txarrak. Eta txarrak. Denak kudeatu behar dira. Bueno, gaur txarra tokatu da. Asteburua kontuan hartuta. Eta 49, asteburua kontuan hartuta, puntu bat errekuperatu. Baina, bueno, gaur atzoko altxorraren zati eder bat, kareletik joan da, Ibon. Bai. 20-13, tiraren erreferentzia horixe da, txanda ondo gobernatu dute Galiziarrek, kale ona bai, baina tokatzen denean asmatu egin behar da, hori aprobetxatu egin behar da. Portugaletek, beste horren beste egin du, 20-21, Kaboko 20-22, Zumaiako 20-49.
iragarkiak eta jarraian bigarren txandan, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik San Pedro. Agurterdi berriro, ikus-entzule zareten guztioi, Donostian gara, Kontxako uretan gaur, Eusko Label bandera jokoan, San Miguel Ligaren 5. jardunaldia dugu, eta lehen txandan tiranek markatu du denborarik onena. 20-13 referentzia dute, orain lanean izango diren 8 traineruek, Portugalete bigarren 18, Portu eta Kaboren artean 52 izan dira, eta Zumaiak asko galdu du gaur, bere lehen kale horretatik 45 segundo atera dizkio Tirana. Eta hemen datoz, bigarren txandako ontziak. Lehen kaletik San Juan izango dugu, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Zierbena eta laugarrenetik San Pedro. Pasaitarrak beraz, estropada eremuaren bi ertzetan, eta erdian Astillero eta Zierbena. Begiratzen ari nintzen, Mikel, atzo Tiranek Zumaiari 3 segundo. Gaur 45. Nola aldatzen diren hemen kontua. Itxasoa, errekuperazioa, hori ere kontuan hartu behar da. Bai. Duela ordu gutxi, jogatu zen atzoko estropada. Kuadrilla, patroiak, danak. Eitu zenbat aldaketa batek, besteak gutxiago, danak. Bandera txuria, Erne. Itxasoko epaia goian du, bandera bai! Oentxe. Hor dira bai! Ea zein ezartzen duen branka aurretik. San Juanek! San Juanen aldeko datu agertzen zaigu hemen. Segundutxo bat. Baina ez zait iruditzen, lehenbiziko kale honetatik gaingaski joango direnik. Etorreran izango dituzte arazo gehiago. Zirtera San Juanek, Bai. Indika Perez da hori. Hor da bai. Zierbena gehiago sufritzen, justen da, Zierbenakoen ontzi txuria. Tira ba, Joseba Fernandezek gaur patroia aldatu du. Unai Oliden gaztearen tokian Indika Perez veteranoa. Eta beste lau mutil ere bai, Ibon. Hori da, 3 estriborrean, 3. tostan, Bilak Horta, 4. David Sainz, eta espaldan Jon Carrillo. Eta 4. aldaketa, Bainigo Hartzalius, Babor espaldan da. Joseba bera arraunean, azte azkenean Gipuzkoako txapelketan etzuen arraunegin, eskumunturreko min bat medio, gaur hortxe gerrarako, eta San Juanek irtera, irtera oso ona. Orain izango du zikinunea, San Juanek eta Astillero. Hemen San Jose ontzia, Dani Perezek prestaturikoa eta kastan edo. Patroi lanetan gaur, Iban Gomezen tokian, eta orotara beste lau mutil ere bai. Honek ere, San Juanek bezala. Lau arraunlari eta patroi aldatu. Estriborrean, hori iruditan ikusten dugun espaldan Ruben Montes, eta hankekoa Oscar Martinez. Bestaldeko hankekoa ere bai, Alfonso Lantza eta Carlos Díaz. Horra Astillerok hankekoak aldatu ditu. Ontzi bat, San Juanek ia beste aurkari. Astillero oraindik ira da, Zierbena eta San Pedro 3. Eta hemen Zierbena, argi dago Zunzunik zer duen buruan. Aldaketa asko egin behar ditu, 6 aldaketa egin ditu. Iglesias, Peña, Andres Peña sartu da, Sierra Hernández, aurrekalari Sergio Albe eta Markel Elorza eta Mario Hernando. Habek azte azkeneko Bizkaiko txapelketa, lekaition jokatuko dutena, horixe duteko goan. Segundutxo bat, urbildu da Astillero. Zer denboraldi hasiera egiten ari den Astillero? Zoragarria, oso ona eta erregularra gainera, hori izaten da saila. Eta hemen San Pedro, atzo oso egun bikaina izan zuten hori jo. Gaur ordea, 5 segundu galduta hortxe ari dira. Baina lehen Portugaletek ere, une honetan, azken lekuan zen Portugalete. Gero etortzerakoan ibili da. Gaur aldaketa bakarra egin du, Mikel Arozi, Babor espaldan, Carlos Míguez, zartu eta Aitor Altza, lehorrean da. Entenatzaile gaztea da, baina lege zaharra jarri indarrean. Ondo da bilena, ez ikutu, ez naztu. Ez da ikuture, ez da, bruti pasa ere. Eta lehen Jimeno entzun dut, aspaldi entzun ez nuen kontu bat izan ez. Aurreko zeirak, hemen itxasoa dago, aurreak, traineroaren brankak, ura saltak aztema da, asunto kaskarra izaten da. Hori egon kortu egin behar da, horregatik eskatu dio.
Jimenok alegin berezia aurreko boskoteari. Tarteak haunditzen San Juan, batipat Zierben eta San Pedro atzean geratu dira, 5 eta 7 segundora. Juan Zunzunegiren hitzak, Zierbenako arraunlari eta prestatzailea dugu bera, Galiziarra. Sí, ayer hubo algunos equipos que tuvieron problemas, pero del grupo central está claro que ahora no hay diferencia de puntos y si somos 5 o 6 botes que estamos en el mismo tiempo, pues está claro que el primero de ese grupo le va a meter 6 puntos al último y a lo mejor al día siguiente el que quedó sexto le mete los 6 puntos al que quedó primero. Entonces es normal que haya, mientras se mantenga ahí en pocos puntos, sí que va a haber ese baile en la clasificación general. Pues un poco lo que estamos dando en todas las regatas. Cada día nos estamos encontrando mejor, nos están saliendo un poquito mejor las cosas y hacer regatas completas. Sabemos que hay momentos que tenemos cosas que aún fallamos, pero intentar hacer buena regata y rematarla hasta el final, en el último largo. Entrenatzailearen hitzak eta Iker Jimeno hor, bero eginda, ontzi barruan, poparian ikusi nahi ditut hau edena gero. San Juan aurretik. San Juan lehenbiziko luzea salbatu du, eta ez dakit itxasoan logikarik badago, baina logika baldin badago, hor gero azkarrago etorriko dira. 3. gotik eta 4. Hau endika da, Endika Perez, San Juanaren patroia. Haizeak parealdia izan du, baina orain gora, Eta hor putz egiten du hor kanpoan, Ziagoa. San Juan, Tiranen erreferentzia 4 eta 49, 2 gutxiago, 4 eta 57 San Juanen. Oso luze hona egin du, San Juanen, Lehenbiziko. Ea ba. San Pedro que 2-0 bat. Astillero ez dakipa, zurkaera hortan zerbait galduta, ez? Bai, hala ematen du. Bueno, maniobra ostean, San Juanek Astillerori 5, San Pedrori 6, Zierbenari 7. Ea orain. Ea orain joerak. Lehen San Juanek hautzakoan lortu duen abantalea zer gertatzen den. Gaur sortzi ere harri-garrik estropa egin zuten, txasuan, barruraka, kanporaka. Eta momentuz, eusten, lehenbiziko minutuetan eusten. Lehen kaletik, aurreko txandan lehen kaletik sufritu duzu maia, Kabo bigarrenetik ere bai. Hala ere, San Juan momentuz horari da. Horrek psikologikoki ere eragina izaten du, ikusi aurreko txandakoa. Zure kaletik ez dela bat ere ibili, eta hortik joan beharra eta gogorra izaten da. José Luis Herrería, Zierbenako presidentea, Eguardión. Bueno, ¿cómo está haciendo la regata de hoy por esa calle 3? Bueno, no, parece que no va tan bien. Supuestamente es la calle que todos querían hoy. Bien, ¿no? Igual es que fallamos nosotros, igual en vez de ser la calle fallamos nosotros, igual demasiados cambios con vistas al provincial al que tenemos el miércoles. Sí, ha hecho un total de 6 cambios, si no me equivoco, Juan Zunzunegui, que decía que antes de comenzar la regata, la clasificación general en esa parte media está muy comprimida. Sí, parece ser que, bueno, pues a ver lo que pasa al final de la regata, pero bueno, pues parece ser que igual los cambios no han sido, igual son demasiados o es que no tienen el día. ¿Se prefiere sacrificar acaso un resultado en una regata como la de hoy por el campeonato de Vizcaya, de Lekeitio? Bueno, pues no lo sé, veremos a ver. Él tiene sus planes hechos, su forma de ver la temporada y veremos a ver si es conveniente o no es conveniente. Pues lo veremos. Mucha suerte para Zierbena. Gracias. Herrerias jauna, presidentea, egia esan, ikaragarrizko garaipen sorta eman dio, demoraldi honetan Zunzunegiren kuadrilak arraun elkarteari. Baina ez dirudi gustatu zaion, bi aldiz esan du. Aldaketak egin. Aldaketak ez dakit, baina bere ontzila txandan hain urruti azkena ikustea, hori seguru ez zaiola gustatu Herrerias presidenteari. Hori da, eta ondoko kaletik, San Pedro ere aurre hartuta, eta... Hori da, seguru aserrarazi duena. Orain San Pedro, hor. Eta txanden arteko konparaketan, Tiranen estropada erreferentzi ederra izan da, eta San Juan eta Tiranen artean estropada puntu hontan, segundu bat, 2, besterik ez. Tiranek estropada kategorikoa egin duen. Ondo irabazi du.
orain San Pedro eusten, orain San Juanek ezin du abantaila hori areagotu. Eta orain, laugarren kalearentzat, une egokia hause da. Uarte. Ugaitzari da hori aprobetxatu nahian, Hortxe San Pedro Astilleroren parera etorri eta erabat geratu dena Zierbena izan. Begira San Pedro, uarte pare horretan. Begira. Ilusun, bai. Begira, hor olaturik eragarriren bat hartua izango da, Portuk ere hor asmatu du. Hala ere, San Juan estropada handia egiten ari da. Bai, benbizok. Beste harritutan agona begira urbaztar hori, Uartean eta nola usten duen itxasua. Eta konparaketan begira, Tiranen denbora orain San Juanena baino 3 guztorra. Zenba demora pasada aurreko komentari egin dugunetik? Minutu bat? Minutu bat, 5 segundo. Hori da. Lehen biziko kaleak hause du une txarra. Alegia, bigarren luzean, 3. minututik aurrera. Eta hala ere eusten, San Juan, eta nola gainera. Gero, ikusi beharko da, zer erabakitzen duten San Juan darrek, 4. luzean, baina orain artean, ederki ari dira lanean lehen kale horretan. Amarreko askatu du, Endika Perezek. Tiranen denbora ezin dute hobetu, Tiranen denbora lan erditan 9 eta 56 izan. Olatu sartuko da. Hiru gehiago, 9 eta 59. San Pedro Astilleroren gainean. Irten Astillero. Hobeto. San Pedro 2. Eta Zierbena 4. 10-5 Astillero eta San Pedrorentzat, Zierbenak 10-9. Erne, 8-11 egin dute jadanik bigarren ziaboga hori eta 7. alitzateke Zierbena. Portugaleterentzat oso nahi izango litzake, Zumaiari beste puntu bat sartuko bailioke. Eta orain normalena, San Juanek abantaila areagotzea izango da. 10 batekin iristea izango da hauen helburua hangoian. Bueno, momentu San Juanek Astillerori 8, San Pedro 10 eta Zierbena ematen du pixka bat sartu dela, Ibon? Hala, ematen du, atzera hori ikusi dugu. Orain San Juanentzat oso garrantzitsua izango da. Gero azken luzean maniobratzeko gaitasuna edukitzeko Astillerori hori da. 10-11 bat segundu lortu ezkero, gero estriborrera joateko aukera izango du. Sara Cobo, Astillero, buen día. Hola, buenos días, Sara. ¿Cómo estás viendo la regata de hoy? ¿Estás conforme con la calle? Regata igualada, bueno, la calle ha tocado y la que sea. No voy a poner pegas a la calle, lo que tienen que remar son ellos y tienen que pelear por ganar la tanda. De momento segundos con San Pedro, San Juan se aleja, pero bueno, hay que ganar la tanda como sea y si es segundos, pues segundos nos valdrá. La regata de ayer también fue, tuvo bastantes cosas, ¿no? Descalificaciones, conformes, penalizaciones, conformes con el puesto conseguido. Sí, la verdad que una regata muy dura. Ellos decían que había sido bastante dura, que habían las condiciones de la ría pues son duras, la marea bajando, pues todo va sumando y ellos contentos con el puesto. Yo, si ellos contentos, yo también. Desde luego Astillero está dando que hablar, para bien, quiero decir, este inicio de temporada está siendo bastante bueno para vosotros. Yo creo que incluso tenéis la esperanza de conseguir ese salto a la tanda de honor. Hombre, siempre hay ganas de optar a la tanda de honor. Bueno, empezamos terceros en la liga y parece que cada fin de semana vamos bajando un puesto más. Intentaremos este fin de semana acabar hoy. Por lo menos en el 6º puesto, no bajar más, y si es hasta subir al 5º, no hay problema. Bienvenidos, Sara. Por supuesto. Es que recasco, Sara. Gracias, Sara. Aitzea bera, baina ala eta guztiz ere, esan daiteke Tiran, lehen txandako garailea oso ondo ibili dela garbi esan dugu, eta ikusi dugu, baina San Juanek Tiranek baino 6 gehiago estropada puntu hontan. Guazen orain San Pedro tarrekin. Acaba! Stiro!
Zierbena rekuperatzen, Ibon. Bai, eta Hugaitz Mendizabalek oraintxe esan die, Portu segundu bat azkarrago dabilela. Bere baino. Kortajarena veterano hanketik. Normalean bostetik eta ikusi dugu, moitu gindu. Garoztegi. Badu esperientzia, Eta Ioritz Orbegozo. Eta horrenda. Bueno, hor dira. San Juan orain, Astilerori pare bat gehiago, eta Zierbenari eta San Pedrori ere pareagotzen. Oso estropada serioa egiten ari da. Oso ona. Hala ere, Tiran eta San Juanen artean, 7 Tiranen alde. Bada zerbait. Eta gero etortzeko San Juanek, estriburrera jo behar badu ere, metroak eta hori da. Baina, garrantzitsuena, hemen askotan txanda izaten da, txanda ondo gobernatzea, ondo irabaztea, eta hori ari da egiten, San Juan, goitik behera. Goitik behera. Asiratik, lehenbiziko referentziatik. Zierbena eta San Pedro, pare-parean ora. Gari, tiene que ser el mejor minuto este. El mejor. Bai, bi aldiz esan duen nikak hori, hau da launea. Korronte ere aldeko izango du nonbait. Eta lehen aipatu duguna. Lehen heldu, azkar, maniobra, olaturen bat hartu, eta gurutzatu estropada ere mua, eta hori da. Bestea, aurrea garbi darama, begira. Ez da bat ere aparrik ikusten, San Juan darren koazta, begira, zeinen garbi doan. Askotan esaten da, nabigatu, hori daba nabigatzea. Begira, aurre hori. Astillero, bigarren eta atzetik Leian, San Pedro eta Zierbena. Horki izango dira, ziagoan. Horki behar dute. 70 metro, Ibon. Bere alaziko dira, maniobra egiten. Eta lortu dute, Astillerori 10 orain. Tiranek 15 eta 18 markatu du, angoian duzue. Ez du betuko herria arrauna ziztigari. Hoxe, kale. 15 eta 23 San Juanentzat eta momentu delikatuan. Gutxori. Eta iruditzen zain nahi ondo konpondu dutela, Oso ondo trabestuta sartu dio. Eta gero beste abantalia Zirborrera joan nahiko du, eta gaitz erdi. Astillero 15 eta 34, Porturen denbora, hain zuzen. Zierbenak 15 eta 37, San Pedro 15 eta 38. Orain bueltan, 10 errenta. Hala ere, gertatutakoa gertatu arren, San Juanek 9 Astillerori, eta Zierben atzetik aurrera dator, Ibon. Hala ematen du, eta Astillerori koso egiteko modu ere izan lezake. Orain norabideekin. Bai, hori segun San Juanek zer erabaki du. Aukera badu behintzat. Baina, Tiranen errenta handia, Tiran lehen txandan, San Juan, baino 9 bizkorrago. Hemen maniobra. Begira, sartu. Kable askatu zaio, begira. Kablea egiten egin zaio. Enuen aspaldi guzi. Aspaldi ez, sekula ez. Horla, kablea goiko mosketoitik, eten, orain aurreko denak, gehienak ez denak, kablearekin egiten dute, eta kableak utxe egin duenean, arrauna joan zaio. Ibai ziztiagari. Eta diferentzia bera orain? Pantaiatera begira ordezkari eta presidenteak, eta Jose Manuel Oiarbide ere bai jakina, San Pedro, Eguerdion. Eguerdion. Nolako irakurketa egiten ari zara gaurko estropadari dago? Bueno, estropada oso estu badago, hor segundu gutxien asko daude eta ze pasatzen da azken aldian. Segundu gutxian traineru asko, zeuek ere, zieran, bai behintzat, horre gontzarete, San Juani horretuz. Bueno, San Juani ez dio behidatzen gu, behidatzen dio Portugalete eta Zumaia bizen aldan azkarren atzea utzi eta hori gure eremu hori dagoain. Geokua, baina hain mintzat aldan azkarrena hor betik alde egitea da. Hori galdu behar nizun, atzoko emaitzak baldintzatu du gaurko estropada, bigarren txando honetan zaudete, baina hor nagusian, saikapen nagusian, 10. tokian, beste borroka zeuena, Bai, gu beste borroka daukagu, aldan azkarren hortik atea eta geho ikusiko duzu pastatzen. Sorterik honen alibianentzat. Eskarrik asko.
Eta Tiranekin konparaketa eginda ikusi nola joan den San Juan, olatuarekin Zierbena ere bai. Astillero, ze polita doan lehia. Momentu batean, 4 segundura ere jetxi da Tirane eta San Juanen arteko diferentzia. Bai, zazpira ere joan da olatuak. Eta berriro, 5 jetxi olatuarekin. San Juan aizera egin gote du, ondondik gote dato. Iruditu zaigu, Estriborrera jo duela. Bai. Lehen ere esan dugu, korrontea, hor ikusten dugu lehenbiziko bigarren kaleko gune horretan, hor korrontea handia izaten da, zikina ere bai, Agur. Eta berriro esango du, Santa Clara aldera da. Ura bera da atorrenean, dena Santa Clarara. Errepikapenean ikusi dugu, San Juan de Rey zer gertatu zaien, buruzan pioz, eguerdion berriz ere. Ai, berdin. Segundu batzuk ere hor galdu badira ere, gobernatzen ari zarete bigarren txanda hauen. Bai, egia esan, normalean olako gertatzen dienean zaila izaten da lasai egoten, da nik uste nahiko portatu dela eta ez dutela inbeste denbora galdu, baina naiz eta horretik joan pena da hor galdu diren segundu horiek. Gero akaso ez ditugu faltan botako? Ba ez dakit, Tiran hor ikusten zan ez, nahiko Tiranekin zegoela diferentzia, ikusko dugu. Kalerik okerrena, gaurko honetan, zer uste duzu? Bai, fama hori izaten du, baina gero arraune egin behar da ez, edozein kaletatik. Ikusiko dugu gaurko emaitzak, zenolako ondorioak eta karren orokorrari dagokionez, baina nagusiari dagokionez, baina nik uste pozik egoteko motibak baditu zuen. Bai, tanda iraztea beti izaten da pozik egoteko arrazoi bat, así que oso pozik, alde hortatik. Sorterik onena. Eskerrik asko. San Juan tanda egiten ari da, baina konparaketan Tiranekin kontuak egiten baditugu, 3 traineru atzetik motelago. Orain, Astillero lana egiten ari da, Zierbena, San Pedro, dena datoz hemen, Denak ari dira luze polita egiten, zalantzari gabe. Hor Portugalete ere gindare. Hor ikusten den, zuritasun hori, ondoko itxasoaren bitxa da, Apar hori, horrek esan edo ondoko itxasoa dagoela. Astillero eta Zierbena elkarren gainean datoz, Hor, bi traineru horien artean, horrein bekizka baborrera egin du Astillero. Era bat zeharkatu du estropada eremua San Juanek. Eta Zierbenak ez dio utzi Astillero hori, Estriborrera gotzen. Hori da. Eta ala eta guztiz ere, Tiranen denbora gainditu ezina izango da San Juan darrentzat. 20-13 egin dute, begira, gora doa. San Juan, estropada ederra eginda, bere txandan nagusi. 20 eta 21. 20 eta 21, Portugaletek egin du, Astillero bigarren, begira, Portu gaur, ikeragarrizko arrantza egin du, oso ondo ere. Astillero 20 eta 26-ekin, Zierbenak 20 eta 28, San Pedrok 20 eta 29, 1, 2, 3, 4, 5 puntu, Portu Zumaiari. 5 puntu, Portugaletek Zumaiari. Ikaragarrizko kolpea hor zailkapenean, eta San Pedro hori ere, 1, 2, 3, 4. Portugaletek hor bekaldetik begira, nola aldatu diren gauzak Porturentzat. Atzo, okerrago ezin, esan beharko dugu, gauzak oso gaizki atera zitzaizkien, eta gaur begira, txandaren laguntzarekin eta bar, baina begira ze aldaketa. Erreferentzia hau da beraz, Jaun Andreok bigarren txandaren ostean. San Juanek irabazi du bigarren txanda, bai, 20 eta 21, baina aurrez Tiranek lehenengoan, 20 eta 13ko denbora erabili du 3 itsasmilak egiteko. Beraz, behin-behineko zelkapenean, Tiran, San Juan, Portu, Cabo, Astillero, Zierbena, San Pedro eta Zumaia. Hau irabazteko, Euskolabel bandera etxera eramateko, Tiranen denbora hobetu beharko dute gero lau handiek. 20 eta 13ko denbora, lehen kaletik Ohorezko txandan Kaiku, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Orillo. Orain, Merkatal aholkua. Agur bero bat berriro Jaun Andreok, hementxe gara, Kontxan, Euskolabel banderaren Ohorezko txanda hastear, bandera txuria ontziak prest. Bandera orantxa altzatuko du, itxasok epaila, goian du bai! Hasi da Ohorezko txanda. Gure zain izan dira, San Miguel ligako arduradunak eta epaileak eta eskertzen diegu, eta hementxe dira Jaun Andreok. Kaiku eta Hondarribia bi berdeak branka aurretik sartu nahian.
Hemen da, horrezko txanda jaun Andreo. Gogoratu, Hondarribia 45 puntu ditu, Urdaibai 43, Kaikuk 40, eta hori jok, 28. Zailkapenean Orio 5. da, San Juanen atzetik. Irtera gogorra, Erneba. Segundu batean dira lauak, bai. Bueno, hemen Kaikuk bi aldaketa, eta espaldan gainera. Biak espaldan, atzo bigarren postua lortu zuen kuadriarekin alderatuta, Baborrean Zunbeltz Perez sartu du, eta Angel Mari Rodríguez lehorrean da, eta hor ikusten dugun, Jon Larrañaga Getariarra, berriz, Hondarribian eta aritutako mutila, espaldatik. Hor darabil Jose Luis Kortak, Jon Larrañaga aurten. Lehenbiziko kaletik eta bigarrengotik aurrera orain. Hondarribia branka aurretik sartu du. Segundutxo bat Urdaibai eta Kaikuri hori bi. Eta ama Guadalupekoan, 7 aldaketa gaur. 7 aldaketa, aspaldi olako zenbakirik, ez genuen ikusi, lagun batetik igandera, eta gaur Estriborrean, Inigo Bertiz kontrankean, Ugut Bilbao eta Inigo Jauregi, espaldan aurrekalari aldaketa, Gontzalo Carrion da, Urko Redondo berriz lehorrean, eta Baborrean, Ale Sudabe, berritatik eta osatu da, Galde Responda berriro ere, eta Xabi Etxebeste, laugarren tostan. Kaiku lehen kaletik ehatzen ari zen, Hori jo, eta Kaiku, 3 segundu galduta, Hondarribia orain ez dutzen, eta Urdaibai, 2 segunduko atzerapenarekin, eta Salsamendik gaur, 4 aldaketa ibon. Estriborrean bi, David Iglesias eta Oskar Biudez egin du, eta Persa Itzazkue espaldara pasadu. Babor espaldan Mikel Ojeda karri du Estribor espaldatik, eta atzo arraun egin ez zuten Panoren Beke, eta Javi Polo arraunean dira. Estropada, uste dut, ikaragarria ikusi behar dugu. Garria, bai. Urdaibai orain eusten, Hondarribiaren joari eusten. Laugarren kaletik hori jo eta Jose Anaitz Berrok beste 4 aldaketa egin ditu. Bi Estriborrean Aritz Etxebeste Igeldoarra eta Xabi Arregi Arratola. Hendik Alberdi aurrera bota du, Altxerri lehorrean utzita. Eta Baborrean, Manuel Asarte kontrankean eta Ibon Arruti aldape espaldan dira lanean. San Juanen erreferentzia, hala ere puntu honetan onena, badakizue gero ordea, Tiranek 33ko kronoa jarri duela, lehen txanda irabazi duenean, eta San Juanek hori bigarrenean ezin izan duela hobetu. Guazen orain Jon Salsamendiren hitzekin, hau da, Bermeotarren entrenatzaileak estropada atarian esan diguna. Guk zerbait esatezkotan gure estropa akatze edo estropagatikan guriagatikan, esan ezagun, akatzek eukitzeskotan 2 segundutako akatze izan zala. Kaikukin burrukan bertako egoteko mogua ez bandera irabasteko, beraz. Ez gaude disgustua, estropa txukunen genuen, arraunen nahiko guztuen genuen, baina ontzila ibili izan, eta atzo helmuga jatu eskioztik, gaurko estropa dira. Antezedente bakarra da gau aurten, itxason eta lerrokatutako txandetan, zirengo handikoa, eta hoi irabazi genuen, da berdina pasatzean. Hor da, Irifartxu Jon Salsamendi eta Hondarribiak tartea lortu du. 4 segundo, Hondarribiak 4-5, Urdaibairi, 7 Orio eta Kaiku errenta haundia da. Oraindik 4. minutura ez gara heldu, Ibon. Ikeragarria. Oraindik 4 minutu zatzeko eta Hondarribiak hori 7 Kaikuri, atzo kain gainean izan zuen Kaikuri, beste 7. Eta Urdaibai ere eusten, baino, abek kanpora gaur eitean doaz. Une ona ere badute bigarren kale hori orain. Eta bultako. Gero ikusiko dugu. Ez dugu zango. Hemen patroien arteko lehia eta markaketa hori uste dut haundia joango da. Baina ez dut esango, harrituta, 2 traineru Hondarribiak. Urdaibairi. 5-6, hori da. Badabilela, baina harritzeko moduko. Kaiku eta hori. Hori joan hori. Hauxe bere egin zuen Lekeition, aurre denboraldiko estropadan lehenbiziko luze gogoan garri egin zuen. Begira, Kaikuri eta hori, 9 segunda. Henne. Eta Urdaibairi bi. Hori da joatzen. Eta konparaketara baldin bagoaz, ustekabeko latzak izango ditugu, berehala maniobrak ikusi eta hor joan etorri egin behar da, eta baina hau itxaso zabaleko estropada da, eta gaur tarte handiak izango direlakoan nago, Ibon? Bai, eta aizea ere zaindu egin beharko dugu. 4:46, Hondarribiak orain arteko onena markatu du. Urdaibai postera, zailkapenean 5. litzateke.
Eta begira gero Kaiku, 9. litzateke, 9. eta 10. Orio. Ea orain, Urdaibai, 4-5 da, maniobra ostean, eta parean atzetik Orio eta Kaiku. Eta pasaden astean ikusi genuen lehenbiziko txandatik San Juanek bandera nola eraman zuen. Nik une honetan tiran ez dut baztertzen, banderarako ere. Bueno, asko esatea da. Asko esatea da, ikusirik Hondarribia nolako estropada egiten ari den, baina momentu hontan Hondarribia, San Juan, Tiran, Urdaibai. Horixe litzateke GPS-aren datuak gurutzatutako zelkapen. Ea barrura orain, Urdaibaik Hondarribiari dutzen dio. Orio eta Kaiku. Urina gaztetik. Lau traineru galduta, 6. minutura. Orain hori jok, 4. kale horretatik egin beharko duke saiakera. Bai, hor kontua da, orain hori jorentzat eta Kaikurentzat psikologiko gien izaten da gogorra, bai, estropa lehiatzera atera eta Hondarribia Urdaibai bera ere, hain urruti ikusteak horri eutxi behar dio. Iñaki Arostegi Orio, eguerdion berriz ere. Bai, eguerdion. Lenda biziko luzean ikusi dugu, aldeak oso nabarmenak ez da? Hondarribiak hartu du estropadaren burua eta hortxe dabil. Bai, aurreneko luzean Hondarribik ikaragarria egin du, beste 3 gor burrukan ginean, baina, bueno, Hondarribik egia esan oso ilusiona egin du. Aber, bai, bueltako luzean kalea aprobetxatzen deun, eta, bueno, Hondarribirekiko ez baldima da ere, bestekin, aber, hor, tarte bat atatzen duen, jate duen bentaja hori. Denborei erreparatuta, egia da Hondarribiak markatu duela estropada osoko denborarik onena, baina lehendabiziko txandakoek zeuen aurretik kokatu dira. Ba, estropa guztietan gertatzen nahi dana, ez? Nahikoa da izea pixka gora egitea edo baldintza galdatzea beste txandetakoa sartzen dira, eta baina ere bukaera arte horri ikusi berko da, zailkapenean tantzasko handia egon daitekelako. Kalearekin konforme? Bueno, ez dakit, ez baino ez da jakite. Maria Berak adijua, kanporaka ematen du sufritu egiten dela lauean, irla parean aparra eta txuritasun asko ikusten da, eta ez dakit, bate sufritu egiten dela hortikan, ez? Bueltakoan berriz, badenak aruntz juten geha, baina azkeneko luzean baita ere beste ikusten dut maniobra egiteko aukera gehiago daukatelako baino. Sorterik onena. Venga, eskerrik asko. Hondarribia estropada kontrolatzen ari da, Urdaibai hurbil dago, gaur egungo itxasoarekin 5 segundo ez dira beti aldekoak hobe, jakina. Kaiku eta Orio 14-15 urrutitxo. Bai, lehiatik kanpora dagoeneko. Txanda irabazteko lehiatik kanpora joko nituzke, Urdaibaik orain, orain eutxi behar dio, 5-6 ikusten denean hori izaten da arriskutsua, orain Urdaibaik hor uarte parean eta estriborrea jotzeko aukera ere bai. Ea ba. Olatu bat nahi du Gorkak. Gorka hori eskatzen ari da. Ea ba. Luze honetan bada, mugimendu pixka bat, baina jakina gero 4. askoz ez ere nabarmenagoa izango da, eta... Hondarribia Urdaibai eta Orio, bere kaliari eusten, baina estribor aldetik. Kaiku gehiago joana. Levanta el tribor, por favor, Hondarribia Tiran baino 4 bizkorrago. Urdaibai Tiranen parean. Urdaibai nintzat unea hau izan daiteke. Uarte pare horretan. Abantaleari baldima da, hor izango da eta. Kaikuk eta Oriok ere iztutu beharra dute, bestela puntu garrantzitsu asko galduko dituzte gaur. Orain Kaiku 9. litzateke, Orio 10. Ea ba, asko falta da orain. 9 minutuko lan egin dute. Begira 2 patroia. Tartea ez da hunditu, 4, 5. Gorka olatu bat eskatzen, entzun dugu, eta olatu horixe eskatzen. Baba datoz, lan erditara. Lan erditan Tiranek 9:56 markatu du, haizea gora, 14. Hondarribik Urdaibairi 4-5, Orio 15, Kaikuri 16. Maniobra lanak egin aurretik. Abizua txalori. 9:56 Tiranek hortik bera garbi Hondarribia. 9:51. Bermeotarrak 9:54. Urdaibai baino
barkatu tiran baino bi bizkorrago. Bueno, ia eman du Kaikuk estriborretik. Txukun, azkenean salbatu du. Bai, Larruskanek arraun atera du. Eta handa hori jo, parean irten dira. Hori jo, pixkat lehenago, behar bada. Bueno, lan erditan horiok 10-0-6, Kaikuk 10-0-6. Aurreko txandan, San Juan iburuz esan duguna errepikatu dezakegu orain. Orain Urdaibairek duen aldea areagotzen badu, gero estriborrera jotzeko aukera eskubide hori irabazi egingo. Hondarribia, Tiran eta Urdaibe baino 5 bizkorrago. Urdaibe txandako aurkaria du, Tiran lehen txandako garaile. Atzetik buruka, hori jo eta Kaikuren artea. Oazen Hondarribiarekin. Korrontea azpimarratu du. Korronte gehiago zeuke hau, Orain, Hondarribiak. Nahikoa esaten dute. Luze hau egiten duenak irabaziko duela. Horrari dira ba. Eta egia esan du gainera garbi. 5 aurretik. Ekipo! Amarreko bat! 7 nahi ditut! 7 golpe bat! Urdaibai Tiranen denbora markatzen. Orain Josebak eta Orbañanosek badakite. Orain daukatela egin beharra. Gero laugarren luzean, maniobra egiteko aukera irabazten. Oazen orain Bou Bizkaia ontzira. Están rotos! ¡Sigue hazme caso! ¡Sigue hazme caso! ¡Pégale! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Levanta el cibor y nos vamos! ¡Ahora! ¡Vamos, Poli! ¡Písale, un arme! Patroi bakoitzak ¡Bandera zio que menez! bere argudioa ditu, begira zer dioen. ¡Ay, Eneko! Bandera. 5 segundora da, gero parean 5 segundo rekuperatzen. Hori errekuperatu daiteke, bai noski. ¡Escúchame, final! 12 minutu, oraindik 20 asko falta da. Tiran 4 segundora, Tiran ere borrokan. Pedro Maria Bando, Kaiku, eguerdion. Eguerdion. Beno, landa biziko kalia, Jose Luis Korta nahiko azerra ikusi dugu estropadasi aurretik eta ikusten ari garenez aldea nabarmena oso. Bai, egon gara ikusten ze baino leheno eta ikusten zen lehenengo kaletik hor puntan nola atatzen zen, oleatu jotzen lanean, atatzen bigarren kalera jo, eta, bueno, sosketa eta estropadakoaren lan dira. Gaur kaltea handiko estropada izan daiteke, Bai, bueno, aldia itzela lehenengo txandako jentia aurretik edabiz, eta, bueno, hor segundu gutxitan mantentzeko postua, espero dugu bueltan, ia hirugarren laugarren kaletik atrapatzen dugun eta zeo zer rekuperatzen dugun denbora. Plantilla mugatua du Kaikuk, hala eta guztiz ere gaur bi aldaketa egin dituzue, Zunbeltz sartuz, aukerak emanaz gaztei ez. Bai, kobreko biek aldatu indire eta, bueno, gaur ematen du ez dola hobekuntza ondirik atzotek konparatu. Eta, bueno, hala eta guztiz, betxo, ez dago zer dine ia bueltan rekuperatzen dugu zeo zer, segunduran bat. Eta gehiorik ez sorteriko. Ipatu baita gaur Sevillan jokatu den estado mailan txapelketa, infantil mailan suertatu dira gareie Kaiku tarra neska bat mailalen eguan. Bejonde jola, zorionak. Bale. Ea ba, Hondarribi eta Urdaibai ze burruka polita luze honetan, Ibon? Hori da. Luzean bertan, Hori da, abiadura bera daramate orain. Bostekin hasi eta hortxe pare-parean doaz. Kontua da Hondarribiak gaur ere lehenbiziko luzean egin du ikeragarria eta gero Urdaibai hortxe dator, abiadura berdin-berdinean. Urdaibai pixka bat estriborrera jodu. Tiran 4 segundora, Bai, eta tirango mutilak Bazpare benda erne, ez dira Kaibarrenerakoan, Hori jota Kaikuren arteko buruka hor dago, baina urruti daude, 18 eta 19 segundura. Eta gero horri ikusten dena, 5. postutik, 9. gora, 10. gora, segundu gutxian, traineru, bueno, tropela dagoela. Eta 5 puntu dantzan, alde ederra dago. Orain kanpora Urdaibaik eutxi egin dio, Hondarribiari. Eutxi gaitza, eutxi. 15 eta 18 Tiranen denbora 3. eta azken ziabogan, San Juanek 15 eta 23koa markatu. Orain Tiranek, haize ufadak behar ditu. Horlako xe, bolora txoro bat, Hondarribian eta Bermeon ez dut hori nahiko baino.
Argiziaboga. Adoa, hartu du arraun txikia Karrion. Iranek 15 eta 18, Hondarribik 15 eta 13. 5 segundo. Ea orain, bai ere. Eta ea orain zer egiten duen. 15 eta 18. Orio, hirugarren. Kaikuren aurretik. Eta Kaiku. Orio eta Kaiku lehenbiziko luzean geratu dira. Borrokatik kanpota gero sufritzen estropada osoa. Orain, zaindu beharrekoa, Hondarribiak eta Urdaibaik zer egiten duten norabidearekin. Momentuz bi traineru ditu alde Hondarribiak. Bada zerbait. Ikaragarria izango da luzea hori, Ibon. Bai. Jaun Andreo gozatu, mundu osotik duzu ikusgai. Traineru Liga Nagusia Euskal Telebistaren bidez, EITB.eu orrialderen bidez, eta Traola Estropadak EITB idatzi eta nahi duzuen komentarioa ere egin alduzue. Bizi barrutik nahi baduzue, barruan gara begira non ditugun arraunlariak. Leian Hondarribia eta Urdaibai, bi ontzi Hondarribiaren alde. Eta tiran baino 7 bizkorrago estropada puntu honetan Hondarribia. Orain bai, Urdaibai, ez du, amore eman nahi. Ez da gutxia horik ere, Azkeneko 12 minutuan berdin datu. Atzetik hori jo, 4 segundu sartu dizkio Kaikuri. 3-4. Eta hemen, estropadari begira, Asier Beitia, Urdaibaiko ordezkaria, eguerdion. Eguerdion. Gaur pozik gusten zaitut, Bueno, bai, estropada momentu oso nagadoz eitzen, bai daku Hondarribize, pasada bat, oso ondo dago dabil. Fuerte atera da, erlojupekotan fuerte dabil, eta itxasuan ere, naiz eta aurreko igandian zerbenan ez asmatu, baina gaur estropadaren hasieratik buruan jarri. Bai, hasieratik usan daubia estropadie apurtzu bete eurentzako, ata daubie 5-6 segundo. Bai, bueno, ia poparian egu ondo etor gara da, ia zemate segundo atako zuen azkanien. Sasamendik aldaketa batzuk egin ditu bai, Bizkaiko txapelketari begira? Bueno, atxo konparata lau aldaketa injuz. Atxo ekipu ez da ebi oso gustora, da bueno, gaur lau aldaketa egin duz, da bueno, ia datorren eguazterarako ze talde atako dauen. Ikusiko dugu, sorterik onena, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Ze burruka, bapatean 10 segundora joan da Hondarribiaren errenta, gero Urdaibaik olatu hartu, 5 Ibon. Bai, biak 3. kalean, orain Urdaibaik olatua behar du. Olatua nahi du. Askotxo, 8 segundo. Tiranen itxaropenak, nik uste... Bai, joan dira, 12 segundora. Urruti da. Orain olatua Hondarribiak, begira. Bai, orain GPS-ak Larribilik gora egitea. Orain zuloan Hondarribia, olatu hori bera, Urdaibairi etorriko zaio. Hortxe du. Hori da. Hori du, olatu bat aurretik, doanak, beti olatu bat gehiago izaten du. Atzekoak uzten duena. Ea ba, hori jo, Kaikuren aurretik garbi dator, Ia bi traineru bizkorrago. Hondarribia, 7 segundu, 8, 10 joan da momentu batean. Eta dena egin beharko du orain Urdaibaik ondo, Hondarribiari gaur bandera kentzeko, Ibon. Bai, eta horrelako gaurko giroarekin eta lantza gironekin zait iruditzen, Urdaibaik lortuko duenik. Orain, erabat 5. kalera joango da pentsatzen du, uhartearen babes bila. Kudeatzen ari da ederki, Joseba Munarriz, bere mutilekin errenta hori. Orain poparean, martxa egin dio, Martxa egin, edo beste 2 segundo jandizkio. Uhartetik barrenera datoz. Urdaibai 7, tiran 9. Gero Orio San Juan Kaiku, hori xelitzateke, 6 lehen tokitan zailkapena, behin-behinekoa jakina. Eusten ari da Hondarribia, errenta ikaragarria du, eta oso metro gutxi helmugara, 140. Eta olatu baina sartuko dira. Hor da, bandera, garbi. Hor da Hondarribia, Jaun Andreok. Ze estropada ederra ikusi dugun hemen Kontxan. Tiranek 20-13koa, begira Hondarribiak, nolako nagusitasuna, 4 traineru.
20-0-0. Urdaibai eta Tiraren artekoa. Puntu baliotsua da hori. 20-13 Tiranek. Urdaibai Orba. Urdaibai 20-12. Urdaibaik gaurko bigarren postua bai. Orillo. Horrezko txandan 3. eta 5. kokatuko da San Juanen atzetik. Kaiku txandan 4. eta gaurko sailkapenean 6. Orioren atzetik. Oso estropada ona egin du Hondarribiak. Esan dugu, erlojupekoak irabazi ditu, erlojupeko 3 saioak. Ba gaur itsasoan ere bai, eta nola gainera. 7 aldaketa eginda, lehenbiziko luze eta nola gainera. Ikeragarria, gero Urdaibairekin hor 12 minutuan Bermeotarrak eta Hondarribiarrak hortxe abiadura berean joan dira, eta gaur ere bukaeran, azkeneko minutuan ere, altxata lortu du ba. Hondarribiak irabazi du Euskolabel bandera eta lidertza sendotu orain 3 puntuko diferentzia Urdaibairi. Egia zan zain geunden, itsasoko estropada hauen zain eta gozatu ederra hartu dugu, uste dut ikusleek ere hartuko zutela batipat Hondarribiaren jarraitzaileek. Aurrera Sara Frantzisekin. Bai, Frantziz González Etxabarri, eguerdion, zorionak. Eguerdion, eskerrik asko. Erlojupekoak bakarrik ez, bestelakoak ere bai. Bueno, ikusten dugu, itsasoan ere ederki moldatzen garela, eta nik uste du gaurkoa benetan erakustaldia izan dela. Josebak ondo kudeatu du errenta hori, Urdaibai saiatu egin da, zeuen atzetik gogotsu, baina ezin izan dio errentari abantaia ikatera. Bai, egia esan nik uste dut lehenengo luzea, erabaki dela, luze ikaragarria egin dugu, hor hartu dugu abantai nagusi hori, eta bueno, gero ikusi dugu beste luzeetan mantendu dugula, eta azkenekoan ere lortu dugula pixka zabaltzea. Urratsez urrats, sailkapen nagusiari dagokionez ere errentatxoa Urdaibai bigarrenarekiko. Bai, hori da, nik uste dut asteburu borobila ezin hobea, 2 lehenengo postu, 2 bandera, eta bueno, beste 3 punto gehiago gure sakuan. Egia esan, sailkapen nagusian dantza fitin bat ikusi dugu asteburu honetan, ez dakit zerk eman dizun atentzio gehien. Bueno, egia esan berezia dira, estropada bat itsasoan beste Ibaien, bueno, atentzioak gehiagile ere, badakigu bi egunetako estropadan hori gertatzen dela, egun batean batzuk ibiltzen dira, hoekin aukeratzen dutelako agian lehiakorrago izatea estropada horretan. Bueno, gozatu, beste garaipen honekin, eta segi, horrela. Bale, eskerrik asko. Hor da ba, Frantzizen posa eta hori jotarrentzat ere bai posa, azkenean San Juanen aurretik. Gaurko 4. da hori jo, San Juanen aurretik bideo finisa aztertu eta gero, postu aldaketa izan da eta hor. Hondarribiak 20-0-0-26, Urdaibaik 20-11-86, 11 segundu terdi pasatxo, 3. Tiran lehen txandako garailea, hauentzat oso egun ona, 4. Orillo, 20-20-50, 5. San Juan, 20-20-88, gero Kaiku Portuk izugarrizko usta, atzoko pekatuak azteko modukoa gaur, Kabo 8. 9. Astillero, 10. Zierbena, 11. San Pedro, 12. Zumaia. Beste datu bat, luzerik onenak, lehenengoa Hondarribiak, 2. Urdaibaik, 3. Hondarribiak, 4. ere Hondarribiak. Eta sailkapen nagusian, esan dugu, orain 3 puntura doala Hondarribiaren errenta. 57, Urdaibaik 54, Kaikuk 57, San Juan 4. 39rekin, eta 5. Orillo 37rekin. Eta bekaldean, 10. San Pedro 15ekin, Portugalete bakarrera 14rekin, eta Zumaia 8rekin urruti. Egun batetik bestera, Ibon, ze aldaketak izan diren hor beko postu horietan. Harrigarria, atzo iluntzan Zumaiarrak ikeragarri gustura ziren, gaur berriz gaur gertatutakoarekin, pentsa hau eusko aldatzen da, eta orain zai egon behar dute, euren eguna ere, etorri arte eta gero beste ikusten dena, horrezko txandan sartzeko borroka horretan, San Juan da horio, hortxe dabiltzala, 2 puntuko aldearekin. Baita gaur, Astillero 9. izan da, pixkat azken zelkapenean bera, Zierbena 10. Presidenteak aurpegi txarra jarri du lehen kamara aurrean da argudioa baditu. Aurrera Sara! Suso Núñez, Tirán, lehen da biziko txandatik, 3. tokira, terceros en la clasificación de hoy. Enhorabuena. Gracias. ¿Lo esperabais?
Bueno, tan arriba no, pero viendo cómo se estaba poniendo la regata, veíamos que si el viento ayudaba, pues podíamos incluso haber conseguido algo más, ¿no? Pero bueno, estamos muy contentos con el resultado porque nos sirve eso para coger moral y ver que el trabajo tampoco que estábamos haciendo que va por buen camino y poco a poco pues asentarnos en la segunda tanda. Lo veíamos en Ciervena la semana pasada, ¿no? El ganador de la primera tanda se llevaba la bandera finalmente. Qué pena, como me decías, que no había soplado un poquillo más el viento. Sí, no, bueno, eso es que la igualdad que hay es tanta que eso, un poquito que varíe te puede dar una bandera que a lo mejor pues no te la esperas, o a uno que está entre los favoritos pues mandarlo a la mitad de la tabla o abajo. O sea, es lo que tiene esta liga, ¿no? La igualdad, ¿no? Pues que tengáis buen viaje de vuelta y que disfrutéis. Venga, gracias. Suso Núñez, sailkapenean tiran, 7. tokira igo da. Bada zerbait. Bigarren txandara aritzeko aukera irabazi du. Eta Zierbena bestetik, urrengo estropada Bilbon lehenengo txandan. Tartean Bizkaiko txapelketa eta oso interesgarria izango da. Hondarribiarrak badoaz banderaren bila, gogoratu gaur, patroien sailkapenean Joseba Munarrizek 3 puntu bildu dituela, Irakoitz Etxeberriak 2, Gorka Aranberrik 1 eta sailkapen nagusian Unai Osadak ikusi duzu elastikoare hartuta, 6 puntu Gorka Aranberrik 3, Endika Perezek 3, Amunarrizek 3, Alfonso Díaz Carpintero eta Irakoitz Etxeberria 2 punturekin ditugu sailkapenan. Eta badoaz Hondarribiarrak bandera hartzera. Eta oso estropada ederra egin dut. Lortu dutena besteak beste, gutxitan ikusten den beste kontu bat. Kuadrilako arraunlari guztiak, 20ak, bandera lortzea aurkezpenean aipatu dugu, gaur Mikel Orbañanosek 7 aldaketa egin dituela, atzo arraun egin etzuten Inigo Bertiz, Ugut Bilbao, Inigo Jauri, Karrion, Udabe, Esponda eta Etxebesteren entzateta aukera, eta guztiek bandera irabazi. Eta aste betean 3 Gipuzkoako txapelketa ere irabazi zutela. Aurten jokatutako estropada guztiak, pasaden asteko Zierbenako Uraxe salbuespena, gainerako guztiak irabazi ditu Hondarribiak. Ez da makala, Amunarriz hortxe, San Miguelen elastikoarekin liderrak dira, demoraldi hasiera paregabea egiten ari dira, eta gaur gainera, erlojupeko lanak alde batetara utzita, itxasoan, non eta Donostian Kontxako uretan, erakustaldia eman da. Joango dira etxera banderari. Batez ere aurreneko luzean. Hondarribiaren inguruan ikusten ari garen gauzen artean, itxasoan, lehenbiziko luze harrigarri honak egin izan ditu, gaur hemen, bestia lekeition ere bai, eta gero, hau ere atzo esan gero, sentsazioa, esprina jo behar den garaian, 18. minututik gora, badirudi, orain uztailean, beste baino aldatzeko gaitasun gehiago duela. Erlojupekotan erakutsi du, eta gaur ere bai. Banderarekin, ara, bandera hau ere, maztatik pixka bat atzo izan zen hemen, hau harrapatu dute Garaiz, eta hortxe da, Eusko Label bandera, Joseba Munarrizen eskuta. Zorionak Hondarribia, lidertzan dira, 3 puntu, Hondarribiak Urdaibairi, Ibon Gaztañazpi, Urdaibai hortxeari da, alden bezala eusten ligan bandera irabazi ezinik, baina tarte txikian eutxi eta, bueno, oraindik uztailaren 2. asteburuan gaude. Hori da, eta Urdaibaik, esan bere alde esango nuke, 4 bigarren postu lortu dituela, beti hor dagoela, eta oraindik ere sailkapen orokorrean, 3 puntura bakarrik dagoela, eta horrek esan nahi du liga oraindik ere bi horien artean, bizi-biziri daukagula, eta horrek ikusten dena da, dagoeneko kaiku, ja, 10 puntu Hondarribiarekin, ja, hasi dira hemen, lehenbiziko abantaila handia. Hau da beraz, Jaun Andreok agur esan aurretik erakutsi nahi gendizuena, Hondarribiarrak banderarekin, arraunak gora, hori da, zorionak Hondarribia, zorionak ama Guadalupekoa, goi mailako estropada ikusi dugu hemen, eta zorionak eta eskerrona arraunlari guztiei. Gaur ikuskizuna izan dugu eta hemen Kontxako uretan. Albistegiaren garaia da, ordu bitan gaur egun albistegia, kirol eskaintza zabala hemen gurean, eta Ibon, gozatu galanta hartu dugu gaurko honetan. Ikeragarria, atzo ere bai, gaur ere bai, hemen, brankaz poparean, hemen itxasoaren zuritasuna eta arroka baztarrak eta
ikusteko aukera izan dugu, eta ez dut izango, hau hasi besterik ez da egin, baina oraindik aurten guderain, orain olako asko geratzen zaizugu. Besteak beste, larun batean Bilbon, eta igandean gaur sortzi, beste popare tokian. Hori ere toki interesgarria da, oso toki mamitsua. Sara, minutu erdi, azken agurrerako. Beno, hemen ordezkarien armaia honetan denetik ikusi dugu egia esan. Cabo, Orio, Ibaika eta San Juan arituko dira Euskotren Ligan eta horien poza ikusi dugu. Eta tristura beste arraun elkarten artean eta gizonezkoen artean, emozioa zirrara azken une arte, izan ere, eta ondo ikusi dugunez ETV baten zuzenean, Tiranek lortu du 3. postu hori lehendabiziko txandatik. Edonola ere hemen danak pantaiari begira eta hori ere bada une berezi bat, izan ere, denak elkarrekin ikustea, lagun artean ikustea nahiko polita da hori. Eta Ibonek orain ongi esan bezala, datorren astean Bizkaian izango gara, bai larun batean eta igandean, eta beraz, gurekin bat egiteko, gonbita besterik ez luzatzea falta zaigu. Ederki eskerrik asko guztioi, gozatu dugu gaur, oraindikan uztailaren erdikaldean gaude, abuztua, iraila, hau da suertea gurea. Eskerrik asko, Ibon, indarrak hartu, hurrengo astebururako. Hurrengo aste arte. Gora trainero estropadak.